Hauteskunde kanpainako elkarrizketa errondan gaur EH Bilduren txanda, eta gurekin gonbidatu Bel Pozueta, EH Bilduren Nafarroako zerrendaburua, diputatuen kongresuerako. Pozueta Andrea, egunon, ongi etorri. Egunon, mila esker. Zer moduz doa kanpaina, berez udabetean izateak badu arrarotik zerbait, eta hori San Ferminekin batera egiteak, are eta bereziago, ez dakit zailago egiten duen? Bueno, gure aldetik edo nere aldetik, kanpaina oraingoz erraza kalean egoten, ba, parranda eta jendearen artean egoten, konpartitzen, hitz egiten, eta ba, arraura badirudi ere, ba, jendea politikoki oso aktibatuta, eta kezkak, eta bueno, gogo handiekin. Lehen legealdia izan da, pasatzen, amaitzen ari den hau, zuretzat Madrilen, kanpotik dirudien bezain legealdi zakarra izan da, barrutik? Ba bai, barrutik ere gauza bera ikusi dugu. Ikusi duguna, entzun duguna, eta talde batzuen aldetik adierazi dutenak, benetan, itxusia, oso mugitua, eta benetan, bueno, planteamendu beldurgarriekin ere. Ikusi dugu ja, etorri daitekena edo, eta horregatik guk argi ikusten dugu, ba, lan egin behar dugula, ba, horri aurre egiteko eta proposamen berriak sortzeko. EH Bildurekin Espainiako gobernuak lortutako akordioak Sánchezi behin eta berriz leporatzen dizkiote orain eskuinetik, kanpainan zehar hori etengabe ari gara entzuten, Espainiako gobernuburuak berak ere esan du eta aitortu du harreman horrek agian kalte egin diola boto asmoari dagokionez. Uste duzu zenbakiek emanezkero urrengo legealdian orain zuekiko izan duen harremaneri eutsiko diola Alderdi Sozialistak, ala saiatuko dela zuen babesik gabe legealdia osatzen? Guk argi esaten dugu benetako gobernu aurrerakoia osatzeko pentsatzen dugu determinanteak izango garela, jarraituko dugula determinanteak izanez. Eta are gehiago, barruan egonda edo gure beharra baldin badago, ba, benetako politika aurrerakoiak aurrera eramateko determinanteak ere jarraituko dugu izanez. Beraz, bai osatzeko gobernua eta bai politika aurrerakoiak aurrera eramateko. Sánchezekin izan duzuen hartu emanarekin eta lortutakoarekin, oroar, zenolako balantze egiten duzue? Ba, lau urte edo hiru urte terdi hauetan guk ikusi dugu, ba, aurrera eraman ditugula lege oso garrantzitsuak jendeak hobeto bizitzeko eta eskubideen aldetik aurrera egiteko, eta nik egingo nuke balantze oso positiboa. Egia da, ba, gobernuari edo orain arte izan dugun gobernuari, ba, presionatzen ez badiogu, ez daukala joerak hainbat politikoak aurrera eramateko. Eta horregatik Euskal Herria Bildu eta Ezker Soberanistak hor barruan egonda, lortu dugu, ba, legek eskertiarrak edo eskertiarragoak edo aurrerakoiagoak izateak, eta horrekin berez orokorrean, ba, hiritarrek irabazi dute bai askatasunetan eta bai eskubideetan. EH Bildun kanpainan zehar esaten ari zarete PP Boxi bidea izteko botoa izango dela zuek jasotzen duzuena, Sánchez babesteko botoa izango da ala behar bada PP eta Boxi bidea izteko musutruk? Musutruk ez da izango, ze guk ere esaten dugu alde batetik bai gobernu aurrerakoia ateratzeko, baina baita ere, ba, zen olako politikak aurrera eramango diren. Orduan, ailegatuko denean momentuan hitz egingo dugu eta ikusiko dugu, ba, zer adosten den eta nola adosten den ere. Kezkatzen zaitu PP Vox gobernua osatzeko zenbakiek ematen baldin badute EH Bilduren papera, zuen esku hartzea izatea pasaden legealdian baina eraginkortasun gutxiagokoa? En nuke eskatzen, ze politika egiteko moduan aldatuko luke argi eta garbi,
Kezkatzen dauna da haiek ateratzea, baina demagun ateratzen direla, guk hor jarraituko dugu argi eta garbi Nafarroaren eskubideak, Nafarroaren askatasunak, Nafarroaren autogobernuaren aldarrikatzen eta saiatzen baldintzatzen. Egia da hori, ba, politika egiteko beste modu desberdin izango dela, baina beti ere guk Euskal Herritarren eta Nafarroako herritarren eskubideak eta askatasunak aldarrikatzen jarraituko dugu. Legealdi honetan ikusi dugu leia bizia EAJ-aren eta EH Bilduren artean nork eragin gehiago izan kongresuan legeak onartzerakoan edo Espainiako gobernuaren mesedea lortzerakoan. Datorren legealdia ere olako aurre ikusten duzu? Bueno, batzuek esaten dute leia dagoela, guk esaten dugu bakoitzak bere bidetik jarraitzen duenak, eta bion artean lortzen badugu lorpen gehiago ekartzean bai Euskal Herriera, bai Nafarroara, ba primeran, bakoitzak badu bere helburua, bakoitzak badugu gure lan egiteko modua eta gure aldarrikapenak, baina berriro esaten dut batuketa egiten bada primeran. Bereziki feminismoari lotutako gaietan ikusi zaitugu kongresuan azken legealdi honetan, ze harreman izan du EH Bilduk berdintasun ministerioarekin eta nola ikusi duzu azken hilabete hauetan Irene Montero ministroarekin berarekin gertatu dena? Bueno, nik uste dut eta Euskal Herria Bilduk uste du berdintasunaren ministraritzatik aurrera eraman diren politikak oso egokiak izan direla, oso aurrerakoiak, feminismo aldetik urtetan egon diren aldarrikapenak joan direla gauzatzen eta aurrera eramaten, horregatik txalotzeko modukoa izan dela. Eta, bueno, Irene Monterorekin egin dena lotsagarria izan da. Nola saiatu diren zapaltzen, nola saiatu diren baztertzen eta nola politikoki batez ere eskuin indarrek nola erabili duten bere irudia, ba, gobernu honi edo orain arte egon den gobernuak zapaltzeko ere. Orduan, bueno, nik esango nuke politiko batekin ezin dela egin Irene Monterorekin egin dena. Bai bakarrik da, bai legearen arira jaso ditu kritika asko berdintasun ministerioak eta gobernu barruan ere lege horrek izan da ondorio batzurekin oso kritiko hitz egin dute. EH Bilduk lege honen inguruan badu autokritikarik egiteko? Nik uste dut lege hau oso lege ona izan dela. Zabaltzen ditula eskubideak eta babesten ditula bortizkeriak jasotzen dituzten pertsonak eta emakumeek eta jarri diren baliabideak oso balorean jartzeko modukoak direla. Gero nik ikusten dut baitare lege honekin eskuinak ere egin duena sortu du argumentario bat egia ez zena, eta horren inguruan sortu den irudia ezkorra izan dela. Baina benetan jendeak jakingo balu eta ezagutuko balu, benetan lege horrekin ze aurrerapenak eman diren eta zenolako baliabideak sortu diren, bortizkeria jasotzen dituzten emakumeek babestuagoak eta eskubide gehiago izateko, jendeak beste modu desberdinetik hartuko luke lege hau. Gero esango nuke baita ere modu maltzur batean erabili dela baita ere esan da, bueno, impunitatea zabaltzen zena eta hori ez da egia. Dena den, bai gertatu dena izan da, sexu erasoengatik zigorrak jasotako hainbatek euren zigorra murriztua ikusi dutela eta kasu batzutan espetxetik ere irten direla eta horrek eragin duela jende askoren artean kezka. Baina jendeak ez du ikusten, agian pertsona horrek bete ditula 6 urteak hartzelan ere eta agian urte bat kenduta edo hilabete batzuk kendutak horrengatik ateratzen dela kalera, ez impunitatea zabaltzen delako, baizik eta aurretik ja bete ditulako baita ere bere zigor parte handia.
Politikaren lehen lerrora jauzi egin aurretik eskolae, berdintasunean ezteko programaren diseinatzaileetako bat izan zinen, institutuetan bereziki mutil gazten artean ultraeskuineko ideiak modako bihurtzen ari direla, ohartarazi dute hainbat irakaslek, ikusten ari gara jarrera matxistak eta homofoboak oraindik ere eskoletan oso presente daudela, ustez berdintzaleagoa behar lukeen belaunaldi batean. Ez dakit, gertatzen ari denaren ze irakurketa egiten duzun, eta politikatik nola hartu liteken esko? Nik uste dut oraindik berdintasunean badugula bide luzea egiteko, oraindik patriarkatuak eta matxismo zabaltzen dituzten ideiak oraindik oso presente ditugula, zoritzarrez badaude baita ere politikatik zabaltzen dituzten mezu horiek, eta ez bakarrik eskuindarrak. Adibidez, PSOEren aldetik zabaldu denean feminismoak neurrian hartu behar dela, eta gizonak beraiek ez dakit nola esan, kontra esanetan sartzen bada gizoneak zaindu behar direla, nik uste dut olako mezuak mina egiten dutela. Nik uste dut feminismoaren aldarriak zabaldu behar direla, feminismoa balorean jarri behar dela, eta uste dut baita ere, badela garaia baita ere gizonak implikatzeko. Nik esango nuke gizon gehienak tratu honen alde daudela, nik uste dut gizon gehienak berdintasunaren alde daudela, eta bada garaia baitaren beraiek hasteko zabaltzen haien inguruan. Eta orokorrean bide horretatik, naiz eta bidea oraindik egiteko luzea geratzen zaigula, nik uste dut aurrera egingo dugula. Eta jende gaztearen artean, zer esan, batzutan instituzioaren kontra eta orokorrean zabaltzen direnean mezuak baitare horren kontra batzutan sortzen diren jarrerak, nik uste dut denbora gutxitan jarraitzen badugu argi erakusten denok askek izan behar garela gure bizitzan, nik uste dut heldutasunean hartuko aldei ailegatuko direnean joango direla baitare bat egiten feminismoaren planteamenduarekin. Gai aldatuta, kanpaina testu inguruan, kete bote txapote leloa dela eta etaren biktimen arteko iritzi ezberdinak atera dira azalera azken ordu hauetan, eta lelo hori era espontaneoan sortu zen, baina gero hainbat alderdik eta eragilek erabili dute hain zuzen ere Sánchezek EH Bildurekin legealdi hontan izan dituen hartu emanak salatzeko. Nola ikusten duzu gertatzen ari dena? Lehenik eta behin nik esango nuke biktima guztiek errespetu osoa merezi dutela, biktima guztiek. Eta ikusten ari garena da argi eta garbi biktimen erabilpen maltzur bat. Biktimek esaten badute mina sentitzen dutela, nola saiatu konbentzitu mina ez dutela sentitu behar. Hori ezin da. Biktima batek esaten badu mina sentitzen dut, eta mesedez egin dezazue kendu mezuak eta errespetatu eta entzun behar zaie. Orduan, erabil politiko hori, batzuen erabil politikoak oso itxusia da, eta nik uste dut beraien moduak itxusiak salatu egin behar direla. Legealdi honetan erreformatu gabe geratu den puntuetako bat mozal legea izan da, eta kanpaina honetan EAJ-tik leporatu dizuete ez babestu izana erreforma hori, besteak beste Pilota Gomen Debekua etzelako bertan jasotzen. Baina dena lortu gabe ere aurrera pausoak bazituela erreforma horrek dio EAJ-tak, eta mozal legean oinarritatuko isunak jartzen jarraitzen dutela, neurri batean zuen erruz. Zer duzu esateko, eta iruditzen zaizu datorren legealdian horri heldu dakiokela? Nik uste dut argi eta garbi planteatzen ziren aldaketak eta jarraitzen zituzten puntu lesiboenak, eta guk ezin genuen sartu planteatzen zen aldaketa horrekin.
Bide horretatik saiatu dira inbalderekin, hori ba, aldaketa txiki, makillajeko aldaketekin aurrera egiten, benetako lesiboena usteko. Eta horregatik guk argi esan genuen, ba, lesibona ez bada aldatzen, guk lege honi ez diogu emango gure baietza. Eta bai, bada lege bat pendiente dagoela, eta jarraitu behar dugu urrengo legealdian hori benetan bertan bera usteko, baina puntu lesiboenak edo posible bada lege osoa. Azken kontu bat, Nafarroan 5 adulki daude jokoan, hilaren 23ko hauteskundeetan, eskuina zatituta aurkeztuko da, UPN eta PP banatuta aurkeztuko dira hauteskunde hauetan, testu inguru horretan EH Bilduk ze helburu dauka jarrita? Argi eta garbi jarraitzea Madrilen, aurreko legealdian lortu genuen Nafarroako eserlekua eta Nafarroako ahots anitza feminista eskertiarra eta euskaltzalea Madrilera matea eta jarraitu nahi dugu berdin. Eta ikusten dugu gainera, ba, orain osatuko dugula, printzipioz ikusten da, osatuko dugula taldea, ba, hori ziurtatuko dugu, baina jende gehiagorekin. Ikusten ditugu emaitzak onak izango direla, oso ilusionatuta gaude, indartsua gaude, eta guk jarraituko dugu, geratzen den, hori, 10 egun hauetan gure mezua zabaltzen, baina ilusio hori txertatzen. Benetan ikusten dugu, ba, gure proiektua, Euskal Herria Bilduren proiektua, Madrilen egongo dela ziurtatuta. Bel Pozueta, EH Bilduren zerrendaburua, kongresurako Nafarroatik, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Mila esker zuri. Hurrengora arte. Bai, aio.